Aurten, 55 urte betetzen dira, Pantera Rosa marrazi bizidunetako pertsonaia famatu sortu zela. Nork ez du gogoan munduko pantera famatuena? Berez, balio handiko diamante baten izena da, eta honen lapurreta zen pelikularen argudio nagusia. Pantera Rosaren lehenengo pelikularen aurkezpenerako, zuzendariak marrazki bizidunen enpresa bat kontratatu zuen, eta hauek irudi bat sortu zuten. Pantera divertigarri bat, mutua eta arroze koloretakoa. Hainbestekoa izan zen arrakasta, non marrazki bizidunen serie bat sortu zuten, eta film labur baten protagonista ere izan zen. Honek gainera Oscar bat lortu zuen. Pantera Rosaren ezaugarri nagusienetakoa izenburuko eta aurkezpeneko musika da. Henry Mancinik konposatu zuen jatorrizko pelikularako. Jazz musika da eta tromboia da musika tresna nagusi.